2018ko ikasturteari begira euskaltegi berri bat izango dugula esan nahi dut Urnietan. Guretzako erronka handia da eta itxaropentsu gaude, dena ondo joango dela pentsatzen dugu. Aukera berri bat eman nahi diogu gure herritarrei, herrian bertan euskaltegia zabalduta eta euskara ikasteko aukera hori ematea alegia. Heldutan euskara ikasteko ikasturte berriaren atarian gaudela, matrikulazio epea irekita dagoela ere bai, eta irailaren amaieran itxiko dela. Aipatu du bezala, Urnietako ez baina handaingoak ere lokal berria izango dut, euskara zinegotzi nahi zenez, adierazi oso postekoa dela, hilabete asko eman ditu euskaltegia lokal berri hori izateko, baina azkenean udala eta ekaren arteko hitzarmen bat medio, 15 urteko lagapen bat egin dugu, eta esan bezala udala pozik dago horregatik oso ona izango delako bai ikaslentzako eta irekaslentzako ere. Lehen aipatu ez dela ez deko sorrepirakorra izan nahi, baina Andoainen egoitza berria izango dute eta horrekin lotuta aipatu nahi dut inaugurazioa izango dela irailaren 13an arratsaldeko 6etan, beraz, gonbidatuta zaudete guztiok bertara. Eta bestalde Urnietan ere euskaltegi berria izango dugu eta hemen ere inaugurazioa egingo dugu irailaren 26an arratsaldeko 7etan. Beraz, denok gonbidatuta zaudete bertara. Kurtsoan, 2016-2017, Uruntzalde osoan 256 ikasle izan zian euskara ikasten aritutakoak. Aurten erronka modura planteatu dugu kanpaina eta esan bezala, euskara sustatzeko eta indarberritzeko bidean nahi duguna da ahalik eta ikasle gehien animatzea hortara eta horregatik aurten baietz mila aurten helburu edo erronka hori jarri dugu eta noski bila honen jo baldin badia asko zuen. Uruntzaldeko udal euskaltegiok ere bat egiten dugu, nola ez, Uruntzaldeko kanpainako mezuarekin, euskara ikasi irabazteko guztia eta galtzeko ez. Gure ustez ere asko du irabazteko euskara ikastera animatzen den ikasleak. Euskara ikasteak ate asko irekiko behitizkio gure ustez ere, ala lanerako nola harreman berriak egiteko ere. Eta bistako denez hori ona da guztiontzat, ikasten duenarentzat eta inguruko guztiontzat ere bai, euskal hizkunontzat ere bai. Eta euskaltegiok noski ongi etorri, horixe baita aurtengo ikasturterako 2017-18 ikasturterako gure leloa ongi etorri euskarara, ongi etorri egin nahi dugu ikaslea hori guztiei, ezta?